Joserra Bardezi, erizaina, Bergarako ambulategian, kaixo. Kaixo. Eta Alize Urtaza, komunitateko erizaina, Debagoieneko ezin, kaixo. Kaixo. Komunitateko erizaina, labur bada ere, konta iguzu figura berria baguretzako. Bai, hori da, bueno, Osakidetzako perfil berri bat edo figura berri bat, batez be, ba, osasuna komunitateko ikuspegi batetik bultzatzeko asmoz. Tira, erretzaileen bilakaera, zelan ikusten duzu Debagoienean? Bueno, egia da ez daukagula Debagoienako datu zehatzak, baina bueno, argitaratu barri da Euskadiko adikzioen sortzearen planan atara diazan datu nela bera, ba, ikusi da, bai, ba, tabakoan kontzumoak ba, berazko joera bat dekola. Naiz eta datuen arabera ikusi dela, ba, ikasketa maila bebai, zer ikusia dekola datu horrekin, gero eta ikasketa maila bajoko pertsoneo ba, kontzumo handiagoa dekiela. Eta bebai gazten artean, bueno, ba, tendentzia, amabeu eta bi urteko gazten artean, ba, ikusi da tabakismoak berain dagoela, baina bai adidez, ba, zigarro elektronikoen kontzuma handitu dela. Bai. Eta, igartzen da urteekin gero eta jende gutxiago ikusten diola erretzeari? Bueno, jendia antzerako lagatzen dago erretzeari. Bai egiza da, normalien etortzen dian boladetan, ba, medikazio berri bat dagoenean, orduan jendia bultzatzen dago, etortzen da gehiago lagatzeko urtearen hasieran, oporra pasata gero, orduan, baina antzerakoa dira datuak etortzen direnak. Eta zergatik kostatzen da, hainbeste, erretzeari uztea? Zer da adikzioa sortzen duena? Sustantzia bera, ohitura? Badago gauza desberdinak bultzatzen duela erretzeari. Alde batetik dago nikotina. Nikotina da engantzatzen duena. Egiten duena beste zigarro bat hartzea. Gero badare beste gauzak, porque nikotinarekin menpekotasuna daukasuna pasatzen da hilabete batean, baina badare beste arloak egiten dutena segitzea erretzen. Eta alde psikologikoa, ba, behar dugu berriro eta ohitura daukagu egiteko, eta gero soziala, bebai, egiten duena ba, trago batekin, ateratzen garenean, egiten duena segitzea erretzen. Eta ze ondorio dakartza erretzaile izateak, eta ondorio horiei behin erretzeari utzitakoan eman zaie buelta, edo mina dagoeneko eginda dago eta ezin da errekuperatu? Bueno, ondorio txarra, bueno, dana badakigu, minbizia, biriketako ostruzinuak egiten duena, hori dano badakigu. Eta gisa da, gauza batzuk bai errekuperazio bat egiten dela, baina minbiziarekin jeitxiera ez da oso ondisa. Baina importante da ze onurak ekartzen duen. Lagatzen duzunean erretzeari asko hobeto sentitzen za. Errekuperazio bat egiten duzu birikietan ehuneko 30. Eta niretako importantena da askatasun gehiago daukazula. Beti esaten dugu askatasun gehiago nahi dugula, ba kasunetan lortzen duzu. Egiten duzu nahi duzuna eta da ez erretzea. Eta hori niretako da importantena. Azken hamarkadetan legedia gogortu eginda, prezioak gora egindu, iruditzen zaizuen nahikoa egindela erakundeen partetik tabakoaren kontra hartutako neurriak efikazak direla edo gehiago egin ahalko litzateke? Egia da, bai, tabakismoan, bueno, epidemia murrizteko alegin horretan, bai, lanketa asko indela, tondino lanketa asko egiteko dagoela. Eta nik uste dut hartu aldien neurrien artean, bai, izan aldana, bai erakunden partetik igual neurri gehiago bat izan aldala ikustelako igual eraginkorren artean ba tabakoan prezioak gora igoala kontzumoa jaitsi dala, baina be bai esango neuke batez be kontzientziazio maila horretatik ba orain arte ipiniten lege horrek bete arazteko edo horren kontzientziazioa norbanakoana ba konpromiso hori adioz danuak egun moduan ba tabernetan eserretzeana edo holako joer. Eta hartu ahalko lirateke beste neurri batzu, esate baterako terrazetan edo autoan erretzea debekatzea, edo beste herrialde batzuetan moduan, ba urte batetik aurrera jaiotakoei tabakoa erostea debekatzea, adibidez? Hartu ahalko lirateke, baina uste dut lanketa bat egitea debeko horreke hartzea baino harinago egokeago esango zela. Zergatik ez da, zuzenean tabakoaren salmenta debekatzen? Claro, tabakoan esan da salmenta
ez dut uste debekua danik, eslanda neurri eraginkorrena. Igual lehenengo bain beharko zala, bai osasun esiketa bat emon, edo kontzientziazio edo sentzibilizazio hori bultzatu, azkenean norbanako adari, edo erritaria edo jenteari, ba, subtresnak emoteko do baliabideak, berak hartzeko autu hori esateko, ba, ez du nahi tabakoa erre, edo ez du nahi kontzimutu tabakoekin zer ikusia deko zen produktuak, badakitalago kaltegarria lan niretzako. Lehen Jose Razuk askatasuna aipatu duzu, erretzeari utzi nahi dion jendeak zergatik utzi nahi dio aske izateko? Gehienak esaten dute osasunagatik, baina benetan bilatu behar da ze motibazioa, ze mugitzen du tripak. Osea, zergatik lan nahi dut, nahi beti egiten dugunean terapia bat jendea lagatzeko, esaten dut, zer mugitzen dutzu hori bultzatzeko, porque batzutan da gauza txikisak, ba, ikusten dut aldamenekoa edo nire semea begiratzen dut desberdina ni erretzen dudalako eta hori rabia ematen dutzu. Hori bilatu behar da, porque motivazioa erretzeari lagatzeko oso importantea da. Hori bilatu behar da momento txarretan hortik tiraka egiteko. Orduan, motivazio fundamento ondisera da erretzeari lagatzeko. Gero badare beste gauza bebai laguntzen dutela. Ba, gu terapiarekin, laguntzen dugu, ba, osasun zentroetan, taldeka edo bakarrik konsultan, eta gero badare medikazioak bebai asko laguntzen dutela erretzeari lagatzeko. Eta jendeari zerk erakartzen dio gehiago, medikazioaren alde egiten du jendeak, tailerretako parte hartzea ona izaten da? Bai, jendeari normalien etortzen da medikazioen bila, askotan etortzen da. Aurreko urtean medikazio berri bat egon da, kedatu da zitan, kasi zan, orduan jendeari bolada bat egon zan, medikazio hori horrekin bilatzeko. Baina hori medikazio ondo dago, baina lehenago esan dut moduan motivazio importantena da, medikazioa laguntzen dut zut. Eta badago medikazio hori, eta hori badago beste medikazioa, tintabak lehenengotik zegoela. Baina hori laguntzen dut zut, zu erabakitzen duzu lagatzea. Baina ez du egiten zu lagatzea. Hori da, horrek egiten du lagundu, baina norberak egin beharreko aldaketa edo pausua da, eta horretarako ezinbestean behar dena da, konbentzimendua ez da, nahi izatea. Bai, ez dago medikazio bat edo ezebez magia egiten duela, porque gero bada terapia alternatiba, bebai, baina magia ez dago. Ni beti esaten dut, norbaitek asmatzen badu, zer egiten dut lagatzea seguru, aberatzen izango da. Tira, aipatu ditugu, ba, hoxe ez da, borondatea, tailerrak, medikazioa, zer gehiago egin alda, edo zer ez genuk egin beharko erretzeari utzi nahi izatekotan, ze gomendio emango zenukete? Lehenengoa, bilatzea momentua. Di batzutan, pertsona batzuk etortzen dira, eta esaten dute, etortzen naiz, nire Andrea, nire emaztea esan dit laga behar dutela. Zu laga nahi dezu? Zu ez baduzu laga nahi, ez laga, segi erretzen. Laga behar dezu, sentitzen duzunean, laga nahi duzula. Momentu horretan bai, porque batzutan egiten da, ba, lagako, eta ez duzu lagatzen. Jendea erretzen dutenak, erdisa laga nahi dute, edo asmoa daukate lagatzeko. Orduan, bilatu behar da momentu horietan, zein da momentu konkretua lagatzeko, orduan. Momentu hori aprobatzatzea, eta gure gana etortzea, gure laguntzeko, eta bere kabuz pentsatzen dute nahikoa dela, bai, importante dena da lagatzea. Eta laguntza eukitzen badezu, posibilitatea behizago, kasu. Tabakoaz, ari gara, baina alternatibak ere, badirudi, gero eta leku handiago hartzen ari direla, batez ere gazteen artean, ez da, zigarro elektronikoa, bapeadoreak, zer dira, tabakoa baino hobeak, okerragoak, antzerakoak, badakigu, oraindik, zer nolako kalteak eragiten dituzten horiek? Hombre, prinsipioz ez da ikusi, odoin joera berri horrek zeharrezko karri alda zuen, hemendik eta denpora batera. Baina onak ez die, tabakoa txarra bada, horrekin erlazionatuta dauzen gaiu guztia bebai, txarrak dira. Bai. Bai. Azkenean, askotan daukaten nikotina, eta badauka beste produktuak ez daukagu kontrol bat. Gainera, hori, kontrol gutxi eukitzen da, poderi buruz, eta horrela, orduan onena da ez erretzea, ez ebez. Ilaren 31an izango da tabakorik gabeko mundu eguna eta horren bueltan zer edo zer prestatu duzu, ezta? Batorren astera begira konta iguzue. Bai. Hori da. Osakidetzatik aurreko urteetan antolatu da moduan maiatzaren azkeneko astean antolatu da kerigabeko astea.
Batez be, ba hori, tabakoak eta tabakoagaz erlazionatuta dauzen produktuen arriskuaz, ba, jentea informatzeko eta kontzientziazio hori bultzatzeko. Orduan, aste horretan zehar, ba, eskualdeko osasun zentro desberdinetan ba, ekintza desberdinak antolatu dira, eta justo ostiralean maiatzako 31, ba, osasun zentroetatik irtengo gara, ba, informazio hori ba, herrian zabaltzeko. Ekintza parte hartzaile desberdinekin, adibidez, ba, Bergaran, antolatu dugu minbiziaren aurka Gipuzkoa eta udalarekin batera, ba, bi karpa, egunean zehar, bat ez begoizean, ba, hori, bultzatzeko pizkat eta sentsibilizazio hori heltzeko jendean gana. Bai, ea ba, ea lortzen duzuen jende horren gana, erretzaileen gana heltzea, kontzientziazio horretan sakontzea. Eskertzen dizuegu, guretzako tartea hartu izana, Alize Urtaza eta Joserra Bardezi. Mila esker bioi. Eskerrik asko. Bai.